Atzo, egun historikoa bizi izan genuen Donostiako Aieteko jauregian. Ikusmin handia zegoen, eta hori sumatzen zen. 200 kazetari baino gehiago geunden akreditatuta, eta gu iritsi ginenerako han jende mordoa zegoen jauregi atarian gonbidatuak noiz iritsiko zain. Anekdota txiki bat, 24 tripode zeuden jadanik jarrita arratsaldean agerraldia egin behartzen tokian. Eta ez da gutxiagorako, azken batean oso gutxitan ikusi delako mundu mailako horrelako pertsonaiak hemen bilduta Euskal Herriko gatazkaz hitz egiteko. Nik esango nuke dena oso zorrotz eman zela, protokoloa ondo errespetatu zela eta alde horretatik etzela sorpresarik egon, dena nahiko lasaitasunez egin zela, agian arratsaldean bai nolabaiteko urduritasuna nabaritu zen arratsaldeko bostetan agerraldia egin behar zen unean. Hor ja mugimendu asko nabaritu zen. Azken batean, mundu mailako sei liderrek egin beharreko deklarazioa ondo gorretako sekretu bat bai zen. Eta nolabaiteko ambiguetatea duen testua dirudien arren, nabari da deklarazio horrek atzean sukalde lan handia duela. Baina adierazpenaren edukitik harago, adierazpenak berak islatzen duena da garrantzitsua. Azken batean, gaur ez bada bihar, ziklo armatuaren garaia amaitzear dela adierazten baitu. Nik azpimarra dezake iparaldeko eragileen presentzia importanta. Argi eta garbi dei egiten zaie bi estatueri eta frantzestatueri ere bai parte hartzen ere konponketan. Gerriko akordioan eskatzen den urroko pausua izango litzatekela, eta prozesu hau alde bakarreko pausuekin hasi bada ere bukatu alde guztietako pausuekin joan behar da. No son condiciones inasumibles para ningún gobierno, nadie está planteando contrapartidas. Si el gobierno español no aprovechara esta oportunidad estaría dando muestras de una irresponsabilidad supina. During that engagement between ETA and the two governments would be related to political prisoners, exiles, question of decommissioning of arms, question of normalizing the security situation. So I would certainly hope that those are the issues that, that the parties discuss once, I should rather say, if ETA takes the step that we're hoping that they do. Testu ingurua da, azten da duela bi urte Ezker Abertzaleak erabakitzen duenetik alde bakarrez. Gainera, borroka armatua bere estrategiatik alboratzea eta bide horrekin amaitzea, eta orain iristen da hori une hori taularatzeko momentua. Eta honek zelabait ematen diola babesa amaiera horri. Honek baita ere konferentziak permitituko du aurrera begira alderdi guztien arteko elkarrizketan sakontzea. Denok ikusi ditugu hor PSE, UGT, Comisiones Obreras, eta hori ez da txantxetakoa. Bagaudela trantzizio garai batean. Zapateroren gobernutik pasatuko gara Rajoyren gobernura. Eta horrek zer esan nahi du? Seguruenik orain arte egin diren sukalde lan guztiak irudikatu ditzazkeguna konferentzia honen azpian, onaino iritsi direla, baina ez dakigula aurrera jarraitu ahal izango duten. Gogorarazteko, aizu, orain arte bide bat eginda hemen, ez zapustu bide hau aukera daukazu gatazka historio bat konpontzeko momentu honetan, eta aprobetxatu ezazu. Eta dagoeneko presoen eremuan batez ere egin ditzazkela mugimendu txiki batzuk, baina oso esanguratsuak izan daitezkenak aurrera begira. Eta nik uste dut badaudela baikorrak izateko esperantzak. Zaila izango da hau, baina urrats interesgarriak ikusten da
ikusten dira, denok ikusten ditugu, eta, bueno, pentsatu behar dugu, zerbaitetarako izango dela, eta dena ez dela zapustuko, alderantziz izango dela baizik.